Ostiralean aurkeztu ditugu berrikuntza itsasargiak. Berrikuntza itsasargiek orientatuko dute, bideratuko dute datozen urteotan garatuko ditugun berrikuntza politikak. Itsasargi horien bitartez erantzun nahi diegu hiru trantsizioek aurrean jartzen dizkiguten erronkei. Batetik ditugu trantsizio digitalari dagozkion erronkak. Eta hor hiru itsasargi identifikatu ditugu. Batetik adimen artifiziala, bestetik teknologia kuantikoak eta azkenik zibersegurtasuna. Hauek dira trantsizio digitalari emandako hiru erantzunak, hiru esparruak. Bestetik ditugu trantsizio ambientalari, ingurumeneko trantsizioari edo energetiko klimatikoa nahi baldin badugu, eman beharreko erantzunak. Eta hauek dira deskarbonizazio alde batetik, osasun bakar bat edo One Health deitzen dugun hori bestetik, eta elikadur jasangarritasuna eta osagarritasuna bestetik. Eta hirugarrenik ditugu trantsizio soziodemografikoari eta osasun trantsizioari eman beharreko erantzunak. Eta erantzun horiek antolatu ditugu, sailkatu ditugu beste hiru itsasargi hauen arabera. Batetik osasun pertsonalizatu eta zehatza, bestetik osasunaren baldintzatzaile sozialak, eta azkenik demografia eta erronka sozio-sanitarioa.